Ekil doktorea eta gaur gainera lehen mailako supererizain bat alboan dudala, Pakita, baimena ematen badiazu. Ekil doktoreari tarte eskaineko diogu izan ere erretreta. La retret. Frantsesa ikasten hasteko garaia duzue, Urkulluk ez daki, beraz aurre hartu nahi badiozue, orain da zuen momentua. Goazen erretreta erreformari zer nolako egurra eman dioten Macron lehen ministroa. Noski, Macron presidentea da eta lehen ministro bat dauka. Atera lehen alderaketa dau, Euskal Herriari dagokion monarkia parlamentario eta errepublika baten arteko aldea. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite, la retraite, la retraite. Ere, egunotan sartu sare sozialetan animatu zaitezte, Twitterra frantsesez ere badaukazuelako eta ikusiko duzue manifestazio deialdi ezberdinak dituztela eta batzuk besteak beste esango dugu euskaraz manifestazio basatiak, sauvage deitzen diotenak. Zeintzuk ote dira horiek? Legeztatu gabekoak ikusi duzue egunotan erretreta erreformak izugarrizko oldarraldia egin duela 10 urteetan, azken 10 urteetan izan liskar, barrikada eta manifestazio jendetsuenak, baina zenbat gauzarekin topo egin dugu. Ikusi dugu kalean Jesukristos jantzitako jendea eta inguruan manifestariak ikusi ditugu, azkenik argitu digute batukada eta barrikadaren arteko konpetentzia bukatu da. S'il vous plaît. Eta Marsellesarik ez da falta izan, aipatu dizugu bezalaxe, soinu banda ezberdinak, Macroni azkenean erretreta emango ote diote. S'il vous plaît. Du bricolage, les mots croisés, et puis du sport, et aussi du soutien scolaire. Qu'ils prennent l'apéro entre amis, qu'ils en décalent à la minuit. La retraite, à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. Zerki, ikusi duzue, erretreta erreformaren aurkako kale protestak Frantzia osoa zutan jarri duela. Hein handi batean, baina zer dio? Zaldi eroak. Erreforma hau Euskal Herrian aplikatzerako orduan zein desberdintasun bidasoaren alde batean eta bestaren artean. Gaurko saio honetan Pakitak, Naroak eta Mirenek ondotxo azaldu dizueten bezalaxe, gutxieneko soldata batean eta bestean ez delako bera, erosmena ahalmena ez delako bera eta adina. Paso honetan Hego Euskal Herrian 1000 urte bete arte lan egin barko dugulako, baina kaso honetan hobe lanean segi, oinarrizko soldata horrekin lan bat bilatu behar delako osagarri gisa, ez dakit tabernan asteburuetan lan egin edo tira, erretreta erreforma honek askorako ematen du eta zer pentsatua ere bai Euskal Herriaren aniztasun honetan.